Eguzki Urteagak hartuko du hitza, biak ere foku beretik edo arituko dira. Jardunaldi hauek prestatzeko bidea egia aitortzeko kontseiluko lantaldeko ontzat nahiko neketsua izan da, iruditzen zitzaigulako gai honetan bereziki fokua ondo jartzea oso garrantzitsua dela gero ondo eragin ahal izateko. Eta lehendabiziko gogoetetako bat zen migrazioaz hitz egiten dugunean, migratzaileez, euskal herritar berriez, etorri berriez, oso irudi estereotipatuak erabiltze ote ditugun euskalgintzan berean, ezta? Ziurazki aurre iritzi estereotipo eta halakoek bai alde batera eta bai bestera, ba oso txertatuta ditugula eta begiak itxi eta migratzaile bat irudikatu eta benetan errealitatearen konplexutasunetik oso urruti geratzen diren irudiekin ibiltzen garela. Beraz, lehendabiziko proposamena horixe da, gertatzen ari denaz hitz egiterakoan konplexutasun hori guztia aintzat hartzea. Eta horrekin lotuta beste gogoetetako bat zen, Euskal Herrian bertan bi fenomeno migrazioarekin lotutako bi gertakari oso desberdin dauzkagula bidasoak nolabait baldintzatuta, ezta? Ipar Euskal Herrian ere bada migrazio gertakari handi bat, euskararen normalizazio eta bizi berritzean eragin zuzena daukana, baina ezaugarri zehatz batzuk dituena. Eta horren berri ematera gonbidatu dugu Eguzki Urteaga, Beskoitzeko bizi laguna, Gasteizen irakasle, soziologoa eta EHUko irakaslea. Beraz, nahi dezunean Eguzki, eskerrik asko. Jaio nintzen, ikasketak iparraldean egin ditut, gero Frantzian, gurasoak ego Euskal Herriko ditut, iparaldean bizi naiz eta hegoaldean lan egiten dut. Beraz, esan dezake Euskal Herritar peto-petoa eta osoa naizela. Orduan, hori esaten dut, zeren maiz erabiltzen ditugu kontzeptu batzuk agian galdezkatu behar ditugunak. Eta espikatzen naiz. Maiz joera dago atzerritar eta etorkin kontzeptuak asimilatzeko. Bai? Estatu nazioek, Espainiar Estatuan, konsideratzen dute atzerritarra edo etorkina dena dela, maila handi batean, ba, nazionalidadea espainola ez duen pertsona oro, ez? Tarroan joera dago biak asoziatu ahal izateko. Zagertatzen da, bereizketa hori ez da nahi eta nahi ez pertinentea, ba, kultura eta hizkuntza minorizatuen kasuan. Eta adibide konkretua hartuko dut. Hendaian, 18.000 biztanle inguru bizi dira. Hoietariko 8.000 ego Euskal Herrikoa dira. Eta gehien zuenak gipuzkorrak. Eta hoietariko kopuru esanguratsu bat euskal hiztunak dira. Pertsona horiek etorkina dira? Pertsona horiek atzerritarrak dira? Atzerritarrak bai, ofizialki bai. Eta estadistikoki horrela agertzen dira. Frantziako estadistiketan. Baina euskal herritarrak izateaz aparte euskal hiztunak dira eta euskal kultura maila handi batean ere partekatzen dute. Beraz, iruditzen zait konzeptu horiek ere birplanteatu behar direla. Sarrera gisa, bigarren oharra izango litzateke ikuspegi demolinguistikoa edukitzea inoiz baino beharrezkoagoa dela. Zergatik, zeren azken finean, evoluzio demografikoek izugarrizko impactoa daukate euskararen egoeran. Iparraldeko egoera aipatuko dut, Iparra Euskal Herria oso dinamikoa da demografikoki, biztanleria 1% azten da urtero, horrek esan du, 3.300 herritar gehiago bizi direla Ipar Euskal Herrian, eta gehien zuena konzentratzen dira gainera kostalde partean. Konparatiboki, zehazkan matrikulatuta duen ikasle guztiak guztira dira 4.200. Eta aekan matrikulatuta duen ikaslea dira 1.200. Horrek esan du, evoluzio demografikoak hain dira undiak non impacto zuzena daukaten egoera soziolinguistikoan. Eta horren ondorioa konkretuki zein da?
Ipar Euskal Herrian euskal hiztunen kopurua balore absolutotan azten ari da, pixka bat, baina azten ari da, baina nola une berean biztanleriaren azkundea askoz ere importanteagoa den eta nola biztanleriaren azkunde hori lotuta dagoen, 1993an Frantziako beste eskualdeetatik iparaldera bizitzera datozen pertsonetatik, ba horrek eragiten du proportzionalki, ba euskal hiztunen proportzioa gutxitzen doala. Bai? Eta horrek inpaktu zuzena dauka, ba euskara erabiltzeko posibilitatean eta aukeretan, zeren euskararen erabileran hiru faktorek eragiten dute: bat, hizkuntza gaitasuna; bi, norberaren inguruan dagoen harreman sareetan ba euskal hiztunen proportzioak; eta hiru, motivazio linguistikoak, bai? Eta horran argi dagoena da pertsonak bere inguruan daukan sarean euskal hiztunen proportzioa gutxitzen bada, ba euskara erabiltzeko posibilitateak ere gutxitzen direla. Bai, orduan iruditzen zait eta hori da ikerketa soziolinguistikoak azken urteetan eduki duten defektua, eta alegia evoluzio demografikoak ez dituzten nahiko eta behar bezala kontutan hartu. Eta kontua da, izugarrizko inpaktua dutela, are gehiago izugarrizko abiadura eta azkartasunarekin gertatzen direlako. Oso urte gutxian evoluzioa nabarmena da. Ipar Euskal Herrian esaten nuen, 3.300 biztanle urtero, baina 10 urtean horrek esan nahi du, ja, 73.000 pertsonataz hitz egiten ari gara da, populazio batean, zein 320.000 biztanlekoa da. Bai, orduan elementu hori oso importantea da. Hirugarren oharra, kontekstualizatze aldera, da azken urteetan egun diren evoluzioak hauteskundei begira. Eta hor badaude bi fenomeno nahiko kontrajarriak direnak. Bata da, ikusten dugu azken 4 hamarkadetan boto abertzale gora egiten duela. Bai? Nik zuzendu nuen tesi bat, Ariz Garmendiarena, zeinek aztertzen zuen bai Nafarroan eta bai Euskal Autonomia Erkidegoan zerenako korrelazioa zegoen euskara menperatzearen eta boto abertzalearen artean. Eta korrelazioa oso fuertea da, 1985tik gorakoa, bai Nafarroan eta bai EAen. Orduan, argi dagoena da boto abertzalea gora egiten duen enean, ba horrek inpaktu bat dauka bestak beste motivazio linguistikoari dagokionez, eta hori zentzu positibo batean irakurri egiteke, ikuspegi soziolinguistiko batetik. Baina une berean badago beste fenomeno bat kontrako bidean doana, eta da eskuin muturrak ezagutzen duen gorakada nabarmena. Lehen Idurrek komentatu du, baina iruditzen zait horrek merezi duela azpimarra berezi bat. 2024an bi hauteskunde izan dira. Lehenengo europearra, bigarrena hauteskunde legegileak izan dira. Hauteskunde europearretan eskuin muturra lehen alderdi gisa iritsi da 122,7%. Uztailean izan diren hauteskunde legegileetan eskuin muturra iparraldea osatzen duten hiru barrutitan lehen itzulian eskuin muturrak 125 gainditu du. Eta bigarrenean bi barrutitan 128 eta hirugarrenean 139. Alegia, luzeroan konsideratu da iparraldea ba eskuin muturraren influentziaren aurrean babestuta legokeen gune bat bezala. Ba geroz da gutxiago. Eta ikusten ari gara eskuin muturrak izugarrizko indarra eta influentzia daukala. Eta horrek noski kezka handia sortzen du. Orduan, jarraituz pixkat kontekstualizazio honekin, badago beste elementu bat aintzat hartu behar dena eta euskararen egoeran izugarrizko inpaktua daukana, eta da ba Ipar Euskal Herrian euskara ez dela hizkuntzako ofiziala. Ez dauka aitortza eta babes instituzionalik, eta are gehiago Frantziako konstituzioaren bigarren artikuluak argi esaten du errepublikaren hizkuntza frantsesa dela. Eta azken hamarkadetan aldi oro saiakerak izan direlarik legeak onartzeko edota Europako hizkuntza gutxituen karta ratifikatzeko, behin eta berriro auzitegi konstituzionalak bertan bera utzi du bigarren artikulu horri erreferentzia eginez. Eta horrek argi dagoena da vulnerabilitate juridiko bat sortzen duela eta ez duela albidetzen benetako hizkuntza politika ba ongi nahia garatzea Ipar Euskal Herriari dagokionez. Hala eta guztiz ere 2008an erreforma konstituzional bat egin zen eta onartu zen 75,1 artikulua zeinek aitortzen dituen eskualde hizkuntzak, horrela izendatuak dira, Frantziako ondare kulturalaren zati gisa. Baina
Auzitegi Konstituzionalak egiten dituen ebazpenetan ez du artikulu hori kontutan hartzen eta lehentasuna ematen dio bigarren artikulu horri. Orduan, babes juridiko ezak arazoak planteatzen ditu, zeren ez die bermerik eskaintzen azken finean bai hizkuntza politika determinatu batzuei. Bai? Eta horren azken adibidea izan da, molak legea onartu zelarik, duela bi urte, zeinek aitortzen zuen besteak beste, ba, murgiltze ereduak legalitate bat egiko lukela, errekurritu izan zen, eta bi artikulu bertan bera geratu ziren. Eta horrek esan nahi du, gaur egun murgiltze eredua konstituzioaren kontrakoa dela frantses legedian. Zer hartatzen da, ebazpen hori ez da aplikatzen. Zeren, aplikatuko balitz, horrek esan nahiko luke, konkretuki zehazka eskaintzen dituen formakuntzak konstituzioaren kontrakoa liratekela. Orduan, argi dagoena da, horrek inseguridade juridiko nabarmena sortzen du. Une berean, Ipar Euskal Herrian hizkuntza legislazioa da berantiarra eta azpigaratua. Berantiarra da azken urteetan batez ere garatu delako, eta azpigaratua da batez ere konparatzen badugu Espainiar Estatuan dagoen legediarekin. Espainiar Estatuan dago konstituzioak erreferentzia egiten dio, autonomia estatutuak, legeak daude, dekretua daude, eta horrek sortzen du marko juridiko babesle bat zeinek oso zehazki arautu egiten duen, ez? Ipar Euskal Herrian ez da hori gertatzen. Orduan, utxune hori oztopo bat da, baina aukera bat ere bada. Eta preseski, 1980-garren hamarkada erditxutik hasten delari benetako hizkuntza politika bat garatzen Ipar Euskal Herrian, indefinizio juridiko hori erabili da. Planteamentu da, zein izan da esatea. Ez erkestu obligatzen administrazio publiko bat hizkuntza politika bat garatzera, baina ez erkestio debekatzen ere, bakarrik edo modu bateratuan beste instituzio batzuekin, ba hizkuntza politika bat martxan jartzea. Eta hori izan da, egina izan den apostua, 80-garren hamarkada erditxutik landa. 1987-an osatzen da hizkuntza antolaketa eskema, eta hiru urteko negoziazio prozesu baten ostean onartzen da hitzarmen berezia. Eta hitzarmen bereziak 9 kapitulu zeuzkan, eta lehendabizikoa dedikatua zitzaion hizkuntza politikari. Horrek erakusten zuen zer nolako premia, zer nolako garrantzi politiko ematen zitzaion gai horri. Horren ondorioz hizkuntza kontseilua sortu zen eta gero administrazio publikoak batzen zituen obragintza publikoa, bai? Eta elkarlanean lan egiten zuten. Eta horri relegoa hartu zion 2004an Euskadiren erakunde publikoak. Gaur egun oraindikan indarrean dagoenak. Eta zeinek batzen dituen estadua, eskualdea, departamentua eta orain udal blokea ordezkatzen duen euskal elkargoa. Eta horri itxatsia zaio aholku batzorde bat. Zeinek batez ere Euskalgintzako elkarteak eta erakundeak batzen dituen. Orduan, immigrazioari dagokionez, erreferentzia historiko bat egite importantea da, zeren Hego Euskal Herrian joera dago esateko ba, immigrazioaneko fenomeno berria dela. Bai? Estatistikoki ikusten da, 1988 arte etorkinek, eta kuestionatu egin daiteke denominazio hori, baina etorkinek biztanleriaren 1% osatzen zutela. Gaur egun 1,5%-ean kokatzen gira. Legia evoluzio bat izan da. Baina azken 25 urteetaz ari ere hitz egiten funtsean. Ipar Euskal Herriaren kasua diferentea da, zeren 19. mendetik hasita eta bereziki 20. mendean hainbat immigrazio uholde ezagutu ditu Ipar Euskal Herriak. Frantziako estatuak ezagutu dituen bezalaxe. Lehena izan zen, 1920-garren hamarkadetan, eta hor, immigrazioa izan zen batez ere portugesa eta espainiarra. Bai? Hoietan kokatzen dira besteak beste, 1926-ko gerraren ostean, ba, hegoaldetik iparraldea joan ziren hainbat euskal herritar. Baina, estadistikoki, espainiarrak bezala konsideratuak ziren. Bigarren uholde nagusia izan zen 1950 eta 1960-garren hamarkadetan eta hor batez ere deskolonizazio prozesuan magrebtarrak izan ziren maila handi batean. Eta gero 1980-garren hamarkadatik landa hor ja Afrika subsaharianotik zetozenak eta baita Asiatik zetozen immigranteak izan ziren nagusi Ipar Euskal Herriari dagokionez. Horrek ze suposatzen du? Ba, immigrazio herri bat izan dela eta ohitura dagoela azken finean ba atzerritik datozen hainbat pertsona hartzeko.
Eta noski, horri gehitu beharko lirateke, ere, batez ere, 1980 hamarkadatik landa, gertatu den fenomeno bat, lotua daguna sektorie inmobiliarioari. Alegia, urte horietan, Ipar Euskal Herrian, etxegintza eta etxebizitza eren prezioa zertxobait apalagoa zen, eta horren ondorioa izan da, Gipuzkoar askok erabakizutela, ba, mugatik gertu zeuden hirietan etxebizitza erostea. Hori da kasua Urruñean, Biriatun edota Hendaian. Pertsona horiek Euskal Herritarra dira, Gipuzkoarrak kasu askotan iparraldera joan zirenak bizitzera, baina kasu askotan oraindikan hegoaldean lan egiten jarraitzen dutenak. Eta horran langile transfronterizoak bezala kontsideratu dira. Baina estatistikoki espainiar nazionalitatea duten pertsonak bezala kontsideratu dira eta beraz etorginak eta immigranteak bezala kontsideratuak dira beraien herrian. Orduan, hori esan da, laburki bada ere, pixkat, aipatuko ditut, zein den realitate soziolinguistikoa Ipar Euskal Herriari dagokionez. Hor, hainbat inkesta eginak izan dira, Eusko Jaurlaritzak 5 urtero egiten dituenak, azkena 2021 da, baina 2016ko datuei erreparatuko diet, evoluzioa nahiko txikia izan baita azken bolaran. Lau ere mulantzen dira, dakizuan bezala, ezagutza, transmisioa, praktika, eta euskararekiko jarrera. Bai? Orduan, ikusten badugu, praktika linguistikoari dagokionez, biztanleriaren 20.5% elebidun aktiboa da, 19.3% elebidun hartzailea, eta 60%-ak ez du euskara menperatzen. Bai, horrek esan nahi du, ba, euskal hiztunen proportzioa eta kopurua nahiko mugatua dela. Eta gainera, gainbera prozesu batean dago azken urte eta markadetan, naiz eta azken inkesta soziolinguistikoak erakusten duen pixkanaka estabilizazio prozesu batera goazela. Alegia, hemorragia maila handi batean ba, eteten ari da. Hor, kontua da, lehen esan duen bezala, balore absolutotan euskal hiztunen kopurua gorantza doa, baina proportzioetan beherantza doa, kanpoti datozen pertsonak, ba, kopuru handi eta esanguratsu bat suposatzen dutelako. Kanpotik esaten dudalarik, esaten dut Ipar Euskal Herritik kanpo. Kanpoti datozenen 83%-a Frantziako beste eskualdeetatik dator. Ipar Euskal Herrian problema ez da kakotxen artean immigrazioarena. Da frantses estatutik datozen hainbat herritar Ipar Euskal Herria etorri izana. Zerratik diot hori? Zeren horrek berein konportamentu linguistikoetan ere eragina du. Gero aipatuko dut, baina horietariko gehientsuenak aktiboak edota jubilatua dira. Horrek esan nahi du pertsona horiek ez direla sistema edukatibotik pasako. Eta horrez gain, nola horiek frantses nazionalitatea duten, horiek daukaten sensazioa da, ba Frantziako eskualde batetik beste eskualde batera doazela. Eta orduan ez dute beharrik eta premiarik sentitzen euskara ikasteko. Eta orduan, euskara ikastearekiko daukaten jarrera ez da nahi ez oso baikorra. Kontrara, etorkinak bezala konsideratuak diren pertsonak, eta hori ego Euskal Herrian ere ikusten da, beti dago susmo bat ea ondo integratuta ote dauden ala ez. Eta beti dago presio bat frogatu behar balute bezala, ba benetan integratua daudela eta integratu nahi dutela. Eta horren adierazpen bat da euskara ikastearena. Bai? Eta horren euskara irakatsiz, edo ikasiz, hobetu esan da, bazken finean frogatuko lukete ba, bertan integratua daudenak. Frantses herritarrak ez daukate sensazio hori. Horiek esaten dute, ba, ni Frantziako eskualde batetik bestera noa, eta ez dut ikusten zerratik euskara ikasi beharko nukean. Eta horre, konportamentu linguistikoetan bai daukala eragina eta influentzia. Bigarren elementua transmisioari loturiko, alegia, zenbat pertsonak euskara jaso duten beraien gurasoen partetik. Kasu honetan, 21.7%-ak euskara jaso du bere gurasoen gandik, eta horietariko 15.9%-ak euskara bakarrik hartu duelarik. Horre ere, eta aurreko puntuan azpimarratzea aztu zait, diferentzia nabarmenak daude Ipar Euskal Herrian baitan lurraldeen arabera. Alegia, biztanleriaren proportzio handiena konzentratzen da kostaldean. Bai? Kostaldean konzentratzen da biztanleriaren 85%.
Eta da gune bat non euskal hiztunen proportzioa apalena den. Eta aldiz, barrekaldean justu kontrakoa gertatzen da. Gradazio badago. Alegia, gero eta barnera aldeagora joan, eta geroz eta euskaldunen kopurua handiagoa da, eta geroz eta gehiago euskara etxean jaso dutenen proportzioa altuagoa da. Eta alderbez. Bai? Erabilerari dagokionez, datuak zer diote, euneko 18,3ak euskara baliatzen duela, eta horietariko euneko 8,1ek erabilpen intensiboa egiten duela. Alegia, euskara baliatzen duela frantsesa bezain bat. Eta euskararekiko jarrerari dagokionez, hor datuak esanguratsuak eta garrantzitsuak dira, euneko 35,3ak behi honez ikusten du euskara sustatzea, eta euskara sustatzeko politika publikoak ere martxan jarriak izan daitezen. Euneko 47,5ak ez dago ezagunde ez kontra, eta soilik euneko 17,1 kontra dago. Horiek dira 2016ko datuak. Baina 2021ko datuak erakusten dute, jarrera baikorrak dituztenak euneko 1 hazi direla, indiferenteak direnak 7 puntu hazi direla, baina kontra daudenak 9 puntu jetxi direla. Horrek zesan du, ba, euskarak eta euskararen sustapenak geroz eta konsensu handiagoa sortzen duela, eta oposizio nahiko txikia eragiten duela. Zentzu horretan, badago diferentzia bat Nafarroarekin, Nafarroan euskara politikoki instrumentalizatzen da eta konfrontazio politikoaren erdian kokatzen da, besteak beste UPNek hori argudio politiko elektoral gisa erabiltzen duelako. Eta hori uste dut aipatuko dela gaur eta bihar. Ipar Euskal Herrian ez da hori hartatzen. Ipar Euskal Herrian badago konsensu sozial eta politiko oso zabal bat, eskubi muturra alde batea utzita, esateko euskara lurraldeko hizkuntza dela, eta sustapena eta garapena merezi duela. Gero, beste kontua da, hori ero nola islatzen den politika publikoetan eta ekintza konkretuetan. Baina diskursiboki eta posizionamentu politika hori dagokionez, argi dagoena da, bueno, oposizio nahiko txikia eragiten duela. Eta orduan transversalitatea handia dagoela eta adostasun maila ere handia dagoela. Maila horretan. Orduan, hori da bizka fotografia azkar egin da soziolinguistikoa. Tendentzia demografikoei dagokionez, lehen aipatu dut, Ipar Euskal Herria oso dinamikoa da demografikoki. Begiratu ditut datuak azken hamarkadetan, eta ikusten da biztanleria nabarmen hazi dela, azken hamarkadetan pasatu baiera 260.000 biztanletik 321.000 biztanlera. Eta prozesu hori akzeleratzen ari da. Konkretuki, aurreko hamarkadetan hazkundeak okatzen zen 0,5 eta 0,7ren artean urtero. Gaur egun 0,9 eta 1,1 artean kokatzen da. Alegia, horrek esan edo, geroz eta biztanle gehiago bizitzen direla, eta proiektzioak eginak izan direlarik, prospektiba lanetan, ikusten da, tendentzia hori mantendu egingo dela urrengoa markaetan. Bai? Eta horrek, noski, izugarrizko eragina eta inpaktua dauka. Zer gertatzen da, biztanleria hori oso modu desorekatuan banatzen da lurraldean. Kostaldea da, jada oso densoa den lurralde bat. Ba, aipatu dituan 3.300 biztanle gehigarri dietatik egin zuena kostaldean kokatzen dira. Eta kostaldean ez bada da Lapurdi Barrenkaldean. Ikusten dugu ere bai, maila txikiago batean, Baxina Farroko hainbat udalerritan biztanle kopuru handitzen dela, baina aldiz Siberoan biztanleak galtzen jarritzen du. Bai? Eta tendentzia hori areagotzen ari da. Orduan, datu zehatzak ematearren. Lapurdik 26.000 89 biztanle irabazi ditu, eta esan duen ezela, biztanlerian 185 osatzen du. Baxen Nafarroari dagokionez, 1.187 biztanle irabazi ditu, eta horrikusi da, hainbat udalerritan biztanleak irabazten dituela. Siberoan aldiz, 104,1 jetxi da biztanleria. Ja da, apalazan, eta gainera, prozesu hori aurrera doa eta akzeleratu egiten da. Bai? Noski, horrek implikazio soziolinguistikoak ditu. Lapurdi edo Zuberoarekin hasiko nahi, Zuberoari dagokionez, biztanleak galtzen ditu, batetik adineko pertsonak hiltzen direlako, eta adineko pertsona horiek kasu askotan euskal hiztuna dira, eta beste aldetik gazteak
kostaldera joaten direlako ikastera edo lan egitera, bertan aukera eta oportunitate gehiago dituztelako. Bai? Baxenafarroari dagokionez, udalerri batzutan biztanleria ongitzen da, kasu gehientsuenetan Frantziako beste eskualdetatik datorren biztanlez osatua dago, eta horrek esan nahi du, arnasgunen proportzioa gutxitzen ari dela. Hori dago Euskal Herrian ere hainbat udalerritan ikusten da. Bai? Eta horrek suposatzen du konkretuki, euskara baliatzeko eta erabiltzeko probabilitateak eta aukerak ere murriztu egiten direla. Eta Lapurdiri dagokionez, ba, da zona urbanoena, dinamikoena, ekonomikoki eta demografikoki, eta hor batzen dira ba, euskal hiztun proportziorik txikienak. Orduan, egin dezagun prospekzio lan bat ikusteko evoluzioak zein diren, egin diren ikerketa batzuen arabera, eta gero aipatuko dut, berekitan publikatu den ikerketa demolinguistiko oso interesgarri bat, prospektiba lana egiten duena. Aztartzen duena, zein izango den evoluzioa hemendik eta 2050-era. Eta horrek zer nolako implikazioak izango dituen hizkuntza politikari dagokionez. Orduan, immigrazioaren egoeraren bilakaerari erreparatzen badiogu, gaur egun ikusten duguna da, iparraldean jaio ez direnek osatzen dute 42,8%. Baina beaen, alegia Baionan genu Miarritzen, iparraldean jaio ez direnek osatzen dute 60%-a baino gehiago. Hori egoaldean ez dagoelako daturik ikusten inun. Eta horrek noski eragina dauka, implikazioa dauka, lehen aipatzen zenuen, azken finean zernoko joerak, konportamentuak dauden, argi dagoena da faktore horrek izugarrizko inpaktua daukala. Zeren kontu ez da bagarri hizkuntza bat hitz egitea, da bertako kultura ezagutzea, bertako identitatea barneratzea, eta pertsona bat ez da bilakatzen euskal identitate indartsua daukan gizaki bat egun batetik biara munera, baizik eta horrek prozesu bat, denbora bat eskatzen du. Bai? Orduan, faktore hori oso garrantzitsua da. Ikusten badugu detailean nondik datozen pertsona horiek, frantses estatutik datozen pertsonei dagokionez, gehienak Akitania Berritik datoz, bigarren multzoa paristarrez osatua dago, eta hirugarrena ba, Languedoc Roussillon eta Midi Pirene eskualdetik datorren pertsonez osatua dago. Orduan, Frantziatik kanpotik datozen pertsonei dagokionez, lehen esan dut, 1,7 osatzen dute. Eta guztira osatzen dute, biztanleriaren 1,7. Proportzio hori nahiko txikia da, eta ikusten delarik zen nazionalitate duten, funtsean dira edo portugesak, edo eta nazionalitate espainola dutenak, hori da, lehen multzoa osatuko luketen nukleo bat, eta bigarrena magretarrak. Bereziki, ba, Argeliatik eta Marokotik datozen pertsonak. Orduan, prospektibari dagokionez, eta hor, ez da gizien bat demora gehiatzen zaidan, 10 minutu, oso ondo. Orduan, aprobetxatuko dut, aipatzeko lehen aipatzen dizuen ikerketa hori. Euskararen erakunde publikoak eta ODAP erakundeak egin dute ikerketa aintzindari bat, eta datuak plazaratu berri dituzte. Da, ikerketa demolinguistiko prospektibo bat. Eta arduan, egin duten planteamentua honakoa izan da. Aztertu dituzte biztanleriaren evoluzio demografikoak zein diren. Azken urteetan, eta egin dituzte proiekzioak hemendik eta 2050-era. Alegia, urrengo 25 urteetara. Eta unde berean, dakizuten bezala, UNESCOk dio, hizkuntza bat salbatutzat jotzeko gutxienez biztanleriaren 1,30-ak hizkuntza hori menperatu behar duela. Bai? Orduan egin dituzte bi eszenario. Bata da, 2050-ean biztanleriaren 1,26-ak euskara menperatu dezan. Eta bigarrenak, biztanleriaren 1,30-ak euskara menperatu dezan. Eta egin dituzte proiekzioak, eta kalkulatu dute, emaitza horiek lortzeko zenbat euskal hiztun gehiago produzitu beharko lituzketen. Bertako erakundeek, instituzioek.
Eta orduan, konkretuki horrek ze produzitu esan nahi dut zentzu baikorrean, Hola, Euskal Herria herri industrial bat izan den, lehen aipatu den bezala, ba, horri erreferentzia egitea ere komeni da. Ehuneko 26 izateko, 27.000 Euskal Hiztun gehiago beharko lirateke. Euskal Hiztun neto. Eta ehuneko 50 lortzeko 40.000 gehiago. Hore, ikusten badugu azken urteetako evoluzioa zein den, horrek suposatzen du hizkuntza politikan izugarrizko eraldaketa egin behar dela. Gaur egungo eskemarekin jarraitu ezkero, inondik inora emaitza horiek ez dira lortuko. Inondik inora. Eta gutxienez, informe horren, meritua izan da, ba, gauzak argi ustea. Esaten ez duena, txosten horrek da, helburu hori lortzeko zernako politika publikoak eta zernako hizkuntza politika martxan jarri beharko litzateke. Baina pista batzuk ematen ditu. Horietariko bat da euskarazko irakaskuntza eskaintza orokortzea. Lehen esan duen bezala. Legeak ez du derrigortzen hori gauzatzea, baina ez du debekatzen ere. Eta orduan, lehen da biziko erronka nagusia izango litzateke, euskarazko irakaskuntza eskaintza orokortada izan da lurralde osoan. Bigarren kontua izango litzateke kontinuidadea. Bai? Zeren datuek erakusten dutena da, ikaslea geroz eta gehiago jarraitu bere ibilbide eskolarrean eta geroz eta proportzio hori gutxitzeko joera dagoela. Bai? Alegia, utzi egiten diote euskara ikasteari bere ibilbide eskolarra aurrera joan izan da. Kontinuidade hori bermatzea funtsezkoa da. Hirugarren elementua da, unibertsitate mailan euskarazko eskaintza garatu behar izana. Gaur egun, euskal ikasketak izateaz aparte oso mugatua baita. Bai? Baina, lehen esan duan bezala, badago beste erronka oso esanguratsu bat, eta da, adineko pertsonekin zer egiten dan. Zerren, iparre Euskal Herriera bizitzera datozen proportzioa undienak, dira aktiboak eta bereziki jubilatuak. Begiratu ditut datu demografikoak, eta batez ere, gehien azten den populazioa iparre Euskal Herrian da, 75 urtetik gorakoena. Eta aldiz, gazteen proportzioa gutxitzen doa. Orduan, aurkitzen gara situazio batean non urtero jubilatu asko etortzen diren Ipar Euskal Herria bizitzera, eta aldiz gazte askok Ipar Euskal Herria utzi behar duten kanpora ikastera joan alizateko. Kalkulatzen da Ipar Euskal Herritik urtero 8.000 ikasle joaten direla Frantziako unibertsitateetara ikastera. Teoritariko batzuk bultatzen dira, beste batzuk ez. Bai? Orduan, konputo globala egiten delari gero xetasunetan sartu behar da ikusteko jendea nundi datorren eta batez ere ze proportzioetan datorren edota kanpora doan. Bai? Eta amaitzeko, erronkei dagokionez. Denbora ja amaitzen ari baitzait. Egoera hori aintzat hartuta, ezinbestean hizkuntza politikan egokitzapen importanteak gauzatu behar dira. Lehen elementu nagusia da Euskal Hiztunen kopurua handitzearena, gaur egun kalkulatzen da 74.000 Euskal Hiztun daudela. Gehitzen badira aktiboak eta hartzaileak. Bai? Orduan, lehen aipatu dituan datuak aintzat hartuta, suposatuko luke, euskaraz probatu izateko 40.000 gehiago ekoiztu beharko liratekeela urrengo 25 urteetan. Eta hori da, netoa, gehiketari dagokionez. Irakaskuntzak funtsezko rola jokatzen du elementu horretan eta alor horretan. Gaur egun, datuei erreparatu ezkero, ikasleen nuenko 40,9%-ak euskara ikasten du eredu batean edo bestean. Proportzio txiki batek de ereduan, ikastoletan, eta hori berezeki ikastoletan eskaintzen du, eta horrez gain ikusten duguna da ere, azken urteetan, modu esperimentalean, irakaskuntza publiko eta pribatu konfesionalean ere, 40 zentroetan euskarazko mugiltze eredua ere garatzen dutela. Bai? Aurreko urteetan asmoa zen hori generalizatua izan zedin. Baina molak legearen artikulua bertan bera utzi izanak, horrek oztopo garrantzitsu bat suposatu.
Orduan, eta horrekin bukatuko dut, oso importantea da ikustea kanpoti datuzen pertsonei dagokionez, ze motivazio edo ze arrazoi izan dezaketen azken inan euskara bera ikasteko. Bai? Maina horretan, 2001, momentu horretan debate bat zegoen euskarazko irakaskuntza eskaintzari dagokionez. BEA-ben, Baionan gelu miarritzen. Hori zen zona ez euskaldunena, alegia euskaldiztun proportziori txikiena zeukana. Eta horren momentu horretan egon zen debatea Hezkuntza Ministeritzarekin, eta Hezkuntza Ministeritzak esan zuen, bueno, demostratu ezazue eskaera bat dagoela, eta guk eskaintza bermatuko dugu. Eta horren hori egiaztatze aldera, egin zen sondeo bat, ze eta instituduari eskatu zitzaiona, eta galdezkatu ziren 0 eta 3 urte arteko semeagabak zituzten gurasoak. Eta galdetzu zitean konkretuki ia prestutasuna izango luketen berean semeagabak eskolatzeko euskarazko ereduan. De ereduan edo de ereduan enengo ereduei referentzia eginez. Hezkuntza Nazionalak pentsatzen zuen proporzio hori oso apala izango zela, berezeki baino Angelu Miarritzeko zonaldea zitze egiten ari ginelako. Horien sorpresarako, eguneko 53ak esan zuen preste egongo litzatekeela. Eta gero, eskatzen zitzaielarik noiz nahiko luketen hori gertatzea, eguneko 75ak esan zuen hurrengo ikasturtean erabaki hori hartzeko preste egongo litzatekeela. Baina gero, sonde horretan bat zegoen beste galdera oso importante bat. Eta zen, eskatzen zitzaien guraso horiei zergatik nahiko luketen bere seme-alabak euskara ikasi zitzen. Eta eman zuten argudio nagusia izan zen euskal gizartean integratua izateko tresna egoki bezala ikusten zutela. Orduan, hori oso datu esanguratsua izan zen, inok ez espero ez zuena. Baina horrek esan nahi du, euskera izan daitekeela integraziorako bektore eta tresna nagusi. Eta horrek ere ematen hau, azken ohar honetara. Eta da, euskara bilakatu behar da integrazio hizkuntza bat. Ez bakarrik hizkuntza propioa, bada. Baina bilakatu behar da batzen gaituen elementu bat. Hori dutuko dut, ego Euskal Herrian egon da, hezkuntza legearen inguruko eztabaida, segregazioaren inguruan, ereduen inguruko eztabaida. Eta hor, benetako aukera bat galdu da, argi esan da. Hego Euskal Herriko datuek zer erakusten dute. Etorkinen seme-alabak maila handi batean matrikulatuta daude publikoan, eta kasu askotan A edo B ereduan. Zegertatzen da, nahi badugu euskara hizkuntza komuna izan daia, hizkuntza partekatua izan daia, integrazioa bermatzen duen hizkuntza izan daia, ezinbestean eredu bateratua izatera funtsezko elementua da. Bestela, konkretuki zegertatzen da. Segregazio linguistikoa bilakatuko da, segregazio soziala maila handi batean. Eta iruditzen zaitor, arrisku handia dagoela, aukera zegoen, horri erantzun bat emateko, eta ez da nahi eta nahi ez probestu. Nik zentzu horretan Kataluniako eredu hartuko nuke referentzia gisa. Katalunian, dagoena da eredu bakarra, eta gero egokitu egiten da, errealitate soziolinguistikoen arabera. Hori zen, hasiera batean, planteatzen zen eredua. Ez da erabaki hori hartu, kontua da, arriskatzen duguna da, segregazio linguistikoa eta soziala areagotzen edo gutxiez mantentzea. Eta hori bai izan zitekeela tresna bat segregazio linguistikoari aurre egiteko modu bat. Alegia, euskara bilakatu daia batzen gaituena eta ez zatitzen gaituena. Eta uste dut, Ipar Euskal Herriak erakutsi duguna zentzu horretan da transversalitate delako bat lortu dela euskararen inguruan. Lortu dela konsensu sozial eta politiko nahiko zabala datorren inguruan. Eta hori aktibo bat dala. Eta aktibo hori aurrera eman eta dala modu bat batetik euskara sustatzeko, euskara garatzeko, euskara gehiago erabilia izan dain, baina beste aldetik ere kohesio sozialerako tresna bat ere badela.
Eta elementu hori funtsezkoa da. Eta ebitatzen da horren bitartez, ba, euskera, ba, gatazka sozial eta politikoaren tresna edo aukera izan da dela. Horrekin bukatzen dut.